Kaixo, gaurkoan Invisigan Reloaderi buruz hitz egingo dugu. Eta ikusten duzuen bezala estetikoki sinplea dirudien jokoa da, baina badauka berezitasun handi bat. Ikusten duzuen bezala jokalari guztiak ikustezinak dira, tiro edo abilezia erabiltzen duten arte. Kasu horietan une batez agertarazi egiten dira eta beraz biluztu edo arriskoan jartzen dute beraien burua. Helburua alkarra irabaztea da, ezta? Eta kasu honetan biziraute modura jokatzen nabil, beraz beste akabatzea da helburu nagusia. Kontrolak oso sinplea dira, norabide gurutzeta eta esan bezala tiroa eta abilezia, beraz sarritan pausoak neurtzen ditu, ezta banan-banan egiten ditugu zehazki non gauden jakiteko eta gure areioak kontrolatu ez daitezen. Beraz, maila batean eskutaketa eta eiza antzeko zerbait bilakatzen da, ezta? Tentsio bat sentitzen duzu eta aldi berean sorpresa beste jokalariak non dauden ez dakizulako. Jokoak modu asko dauzka, ezberdinak, ezta? Eta hainbeste borrokaleku ere, ez dakizena planeta dauden eta planeta bakoitzaren barruan hainbeste borrokaleku antzekoak baina desberdinak, 72 daudela uste dut. Eta partietan zehar edo jokatetan zehar sarritan indartzaileak erortzen dira, ezta, tiroa hobetzen dizutenak edo zurabiadura hor ikusten duzuen bezala, ezta. Alde batetik tentazioa dira, ezta, irabazteko aukera gehiago izateko, beste aldetik arriskutsua da baita ere jokalari askok segadak prestatzen dituztelako beraien inguruan. Hainbeste jokatzeko modu dauzka, ezta, hau arruntena da, bizirauterena, baina badaude bizitza amaigabeak dauzkanak eta kasu horietan beste jokalariak zenbat aldiz hiltzen ditugu neurtzen dutenak edo beste modu batzuk ere lursaila kontrolatzea eskatzen dutenak eta bar. Baina tira, niri gustatzen zaidana da joko honek egiten duela ahalegin berezi bat lagunekin jokatzeko. Alde batetik gailu batean, lau jokalari arte bete dezakegu, ezta? Lau pertsona jokatu dezakegu, baina lagunik ez badugu gelan bertan, online bidez ere jendea bilatu daiteke. Eta bi aukera hauek kale egitekotan, botak edo ordenagailuak kontrolatutako jendea ere erabili dezakegu. Eta hiru aukerak nahastu daitezke, ezta? Tira, berez hori oso gogoko dut, ezta? Azkenean bide asko ematen dituelako. Eta bukatzen joateko interesgarria iruditzen zait ere crossplaya daukala. Hori bai, iOS-ekoek, ordenagailukoek eta Nintendo Switch-ekoek jokatu dezakete elkarrekin, baina PlayStation 4-koek ez, horrek bakarrik geratzen dira. Hemen ikusten duzuen bezala, beste jokalariak trikimailu bat egin dit, hor errepikapenean ikusiko zuen bere abilezia erabiltzen du eta teleportatu egiten da tiroa bota duen tokira, hori ez nuen espero. Horrelako gauza asko dauden ere jokalariak ordea jauzi egiteko aukera daukazta. Eta, bukatzeko lagunik ez daukagunean badauzka bakarkako kanpainak, ez da bakarkako misioak, pertsonaia bakoitza erabiltzen ikasteko. Eta oso interesgarria da jokalariak hobeto maniatzen irakasten dizulako. Eta hau da gaurkoa, hau da kontatu nahi nizuena. Horrengora arte, ondo ibili.